Bakasioetan gaude, nora jungo gera? Txirri, mirri eta txiribiton, tortolika hartu eta zuaza aislara dixez. Aie gaugera! Guazen kanpina montatzera! Afalostian, tanak loseko daudenian, mirrik igel bat hartu eta txiribitonin zakuan sartzen dago. Nok, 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 nok! Txiribitonin zaratek txirri esnatzen dagin. Zer pasatzen da, zoratu inzerate? Ja, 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 braba batza! Esan zuan mirrik bakiak indaixan. Urrengo egunean, txiribiton osa zerre zeuan mirrik. No, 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 no... Ze egun ederra dauan eta piraguan ibiliko gera, jupi! Piraguan zebizenean, txiribitonek mirri parian zaukala ikusi zaban eta raun, ureta gota zaban. Ez da merezia zer egotia, benga barkamenak eskatu bixo kalkar. Mirri eta txiribitonek bakiak intzitzusten. Gerotxuo, lagunak ziala, zuazako izazko zatzen jarraitzu zebe. Eta geixen guztau jakuena, arrauna izan zen. Arraun! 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 Gabian, zuan bueltan jarri zian, eta txirrik ipuin beldurgarri bat kontau zibuen. Bazen behin, zuazako monasteri zarrian, umia jaten zituan abade bat. Uahahaha! Esan zuan txirrik abotz beldurgarri xakin. Eta danak beldurrezkaka inda sortu zian doire. Urrengo egunean... Oh, ze pena! Bakasinoak amaitu dia! Esan zuan mirrik triste. Zer ingo dugu urrengo urtean? Hortik aurrera, egunero gotezian pentsatzen urrengo urterako planak.